Humanitaria zautzen dute emakumeak bortxatzen dituzte. Lehenik eta behin, eskerrik asko gerturatik zareten guztioi. Gaur hemen sartu gara gaztetxe berriari ongi etorria emateko. Jakinarazi genuen bezala, udaletxeak gaztetxea eraitsiko zuela esan zigun. Eta azken hilabeteetan udaletxearekin negoziatzen eta gero akordio batera iristea lortu dugu, espazio berri hau lortu. Azpimarratu nahi dugu, hau ez dela haien borondate hutsagatik izan, baizik eta azken urteetan erakutsi dugun irmotasun borroka eta antolakuntzari esker lortu dugula udaletxeak gurekin negoziazio mahai batean esertzea, eta hortaz antolakuntza politikorako espaziorik gabe ez geratzea. Hala ere, naiz eta espazio berri hau izan, argi izan behar dugu instituzioek eta alderdi politikoek betetzen duten funtzioaz, eta beraz gatazka ez dela hemen amaitzen. Azken finean, gure interesak eta haiek defendatzen dituzten interesak kontrajarriak dira, eta haien influentziatik kanpo antolatzen garen heinean, gure kontrako jazarpena eta oztopoak jarraituko dutela, eta hortaz gure ardura dela horiei aurre egitea. Eta hori, besterik gabe amaitzeko animatzea antolakuntzara batzera, bai asambladan parte hartzera eta bai hurrengo egunetan burutuko ditugun auzolan eta ekimenetan parte hartzera. Eta azken finean garrantzitsua iruditzen zaigu gure kabuz antolatzeko espazioak izaten jarraitzea eta geroz eta indar gehiago metatzen joatea. Eta besterik gabe animatzea eta. Hora, Burlatako gaztetxea!